bizitzan Arren gaietako bat eman Asko jaten nituen lehen Orain ezin zer gertatzen otera hemen Zerbait badut baina ez dakit zeren Barnean egiten dut gauden Ongarria, txolerrien dengarria Barcelonako olimpiadak ezuk hauek energia Ongarria, txolerrien dengarria Barcelonako olimpiadak ezuk hauek energia
Arratsaldean Talaia irratiaren beste aldean zaudeten guztioi. Gaur maiatzaren 14 dugu eta bigarreneko lagunak irratsaio zubeltegarri bat prestatu dugu zuentzat. Besterik gabe aurkezpenak egingo ditugu. Gaur zuekin Aner, Maki, Ogiel, Xanet, Margel, Asier, Papa, Mas, Mara, Egoa, Lier, Kala, Male, Nerea, Ari, Zana, Lesia, Lena, Kaiz, Nuzi eta Ibai. Arratsaldean Talaia irratiaren beste aldean zaudeten guztioi. Gaur maiatzaren 14 dugu eta bigarreneko lagunak irratsaio zubeltegarri bat prestatu dugu zuentzat. Besterik gabe aurkezpenak egingo ditugu. Gaur zuekin Aner, Maki, Ogiel, Xanet, Markel, Asier, Papa, Mas, Mara, Egoa, Lier, Kala, Male, Nerea, Ari, Zana, Lesia, Lena, Kaiz, Nuzi eta Ibai. Lagunak eguraldiaren berri emango dizuet. Gaur Hondarribian 14 gradu ditugu, zeruan agortuta euri ari du. Garbia, Barcelonako Olimpiadak esuk hauek energia, Hondarribia, Barcelonako Olimpiadak esuk hauek energia. Gogoratu datorren ostean gorputz hezkuntzako saioetan herri kirolak landu eta egingo ditugula. Soka, tira, txingak eta loko bilketak, zuzen ere, zeinen ongi pasako dugun.
Otsailean, maiatzan eta ekainean urteak bete dituzten lagun eta irakasle guztiek musu bat bigarrenako lagunen partez entzun ezazue hainbeste gustatzen zaigun zorion kanta. Badakit lagunak zuretako bozgarria benetan handia urte bat gehiago bete duzu laguna bihotz bihotzez esaten dizut zorionak gutxunak. Kirolen gaia landu dugu eta hainbat asmakizun proposatzen dizkizuegu gai honen inguruan. Hartu papera tarkatze eta prestatu zaitezte erantzunak idazteko. Gelan herri kirolen gaia landu dugu eta hainbat asmakizun proposatzen dizkizuegu gai honen inguruan. Hartu papera tarkatze eta prestatu zaitezte erantzunak idazteko. Lehenengo asmakizuna, herri kirol hau egiteko lastrofardoa behar da. Garai batean lastoa eramaten zuten modu honetan baserriko ganbarara. Ze kirol da, errepikatuko dut. Herri kirol hau egiteko lastrofardoa behar da. Garai batean lastoa eramaten zuten modu honetan baserriko ganbarara. Ze kirol da... Gironetan nota eta pixu desberdinetako harriak altxatzen dira. Zeintzuk dira harriak altxatzen dituzten kirolariak? Errepikatuko dut. Kiroletan mota eta pixu desberdinetako harriak altxatzen dira. Zeintzuk dira harriak altxatzen dituzten kirolariak? Kirol honetan
egin behar da eta ahalik eta azkarren gainera errepikatuko dut. Kirol honetan abuna egin behar da eta ahalik eta azkarren gainera parte hartzen duten pertsonek zuhaitzen borrak moztu behar dituzte ahalik eta azkarren, errepikatuko dut. Kirol honetan parte hartzen duten pertsonek zuhaitzen borrak moztu behar dituzte ahalik eta azkarren. Beste pista bat emango dizu, Iker Vicente Nafartara momentuko txapeluna handia da. Prestatu dudan asmakizuna eskolan zenbaitetan egiten dugu. Jolasa da, bi talde daude, soka batetik tira, errepikatuko dut. Nik prestatu dudan asmakizuna eskolan zenbaitetan egiten dugu. Jolasa da, bi talde daude, soka batetik tira. Pasatzen ari garen orain zuen txanda da. Joxak musika jartzen duen bitartean ekaren entzunak irrati gelara. Animo laguna zuen espero gaude. Asko jaten nituen lehen, orain ezin zer gertatzen ote da hemen. Zerbait badut baina ez dakit zer den. Barnean egiten dit kalte, nire gorputzak ez du maite. Aldatu didate dieta, orain ongi osasunez nago beteta. Ean ditzaket beste zenbait gaileta. Ikasi dut zure izena, omen zara dutena. Ikasi dut zure... Kaixo, zeintzuk zarete? Teo. Maren. Zegelatik zatozte? Bize. Zeintzuk dira erantzunak? Lasto altxatzea, harri jasotzailea, estropada,
aizkolaria eta sokatira. Oso ondo lagunak. Zerbait badut baina ez dakit zerren. Barnean egiten dit kalte, nire gorputzak ez du maite. Aldatu didate dieta orain jungi. Kaixo, zein zara? Martin, ze gelatik zatoz? Bigarren B. Zeintzuk dira erantzunak? Lasto altxaketa, arrauna, aizkolaria, sokatira. Oso ondo lagunak. Omen zara dutena. Urte betetzeak eutzean, nire laguntxoen etxean, gauza asko izaten denez. Kaixo, zeintzuk zarete? Leila, Lander, Leo. Zeintzuk dira erantzunak? Areja sotzailea, sokatira, lasto altxaketa. Oso ondo lagunak, eskerrik asko tatzagatik. Hartu dut nire gorputza pozikako, ta egiten dut barre gehiago. Esan erantzun guztiak. Lasto altxaketa, harri jasotzailea, arrauna, aizkolaria sokatira. Eskerrik asko. Oso ondo. Omen zara dutena. Nire gorputza pozikako, egiten dut barre gehiago. Zerbait badut baina ez dakit zerren. Erantzunak hauek dira. Lasto altxatzea, harri jasotzailea, traineru, estropadak, aizkolariak eta sokatira. Ikasi dut zure izena, omen zara dutena. Ikasi dut zure izena, omen zara dutena. Urte betetzeak eutzean, nire laguntxoen etxean, gauza asko izaten denez, ikasi dut zer jan dezakedan da zer ez. Ongi nola bizkotxoaren partez, zeliakoa naizelako, ez ditzaketian gauza atxo, hala ere gusturana onartu dut nire. Asmakizunen erantzunak hauek dira. Lasto altxatzea, harri jasotzailea, traineru, estropadak, aizkolaria eta sokatira. Orain beste jolas bat proposatzen dizuegu. Herrikirol desberdinen informazioa emango dugu, baina gezur batzuk esango ditu eta zuek gezur horien ordez egia dena esan beharko diguzue. Azteko prest, idatzi erantzun zuzenak gelako arbilan. Bukatzen egiak esango ditugu eta aurrera manen!
San Isidro du izena eta parteko patria Joseba Amunarriz da errepikatuko dut. Hondarribiko traineruak San Isidro du izena eta bertako patria Joseba Amunarriz da. Garai batean lasto fardoak altxatzen ziren polia batez belarra barkuetan gordetzeko errepikatuko dut. Garai batean lasto fardoak altxatzen ziren polia batez belarra barkuetan gordetzeko. Hondarribiko traineruan entrenatzailea Pellegrino Mataratzu da. Errepikatuko dut. Hondarribiko traineruan entrenatzailea Pellegrino Mataratzu da. Perurenari jasotzailea da. Hondarribian bizi da. Errepikatuko dut. Iñaki Perurenari jasotzailea da. Hondarribian bizi da. Patroia doaz. Traineru bakoitzak kolore bat du. Hondarribiko kolorea gorria da. Errepikatuko dut. Traineru batean 13 arraunlari eta patroia doaz. Traineru bakoitzak kolore bat du. Hondarribiko kolorea gorria da. Erantzunak eramaten hasiko gara. Adu denak begiratu zuen gelako arbaian idatzen zuena. Hondarribiko traineru Guadalupekoa da. Lastozko fardoak
baseritako ganbaratan gordetzen dira. Otabirriko traneruaren entrenatzaileak Mikel Obañano da. Iñaki Perurena Leizan bizi da. Hondarribiko trainerua berdea da. Mugatu baino lehen kanta bat abestu nahi dugu zuekin. Adria urte askoan ondo kontserbadria azkara eta behortzamira berriz saiatuko gara banderaren bila berriz saiatuko gara banderaren bila. Gaurkoz gure txanda bukatu da. Datorren ikasturtean Talaia eskolan jarraituko dugu, baina eraginez aldatuko gara Bordaira goaz. Bertan lagun berriak egingo ditugu eta gauza berri asko ikasiko ditugu. Eta orain bai agur Bitegi eskola. Eskerrik asko zuen arretagatik eta beste bat arte. Agur! Yeah.